Miren? Miren? Ai, Leire? Aspaldiko. Hau Iker da. Apa. Apa, bueno, ni errentzako, bale? Ze guapa zauden. Baina zenbat denbora. Hemen bizi zera o lanean? Lana? Ez dut ezera aurkitzen. Amonaren amarako pisuan bizi naiz, Ikerrekin. Ikerrekin? Baina zuketzen una ezaten harremanak izati astuna zala? Bueno. Amarako pisua. Azea faiak. Ja, Ta ze ondo ostegun zoroietan, Ta zuze? Nik hemen ditet lana, zola saliak eta erakusketak antolatzen. Ekarri zure kuadroak? Ke ba, nik jazde pintatzen. Baina ez esan txoakeik. Oso esku hona zeneka? Bueno, neukan, zeo zen neukan, baina urtea dira ez dudala ezer egiten. Bueno, banoa, egongo gea, bale? Nahi dezun arte. Miren! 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 Gustatzen zaizu? Bihar ordu batetan gehatu geha berarekin. Baina, zuk ez daukazu bilera? Bai, baina berekin zaila da geratzea eta tarte bat zekan ez bihar amak esan di lagunduko izula. Zaizu inporta ezta. Miren, Presaka nabil, benetan. beti bezala. Pintatzen ibilizea. Leire, zeloa mesedez. Bano. Leire, Ai, barkatu. eta irribarre hoi? Ez hazi, eh? Zemuz argazkilaria egin? Ze pasada? Amak esan dit berandu iritsi zela. Bai. Eta zemuz? Txura honekoa da? Bai, bueno. Eta hau? Uste nun argazkik ziala? Zukin dezu? Eta zein behar zu horrekin? Banoa. Miren, gero faia dakar lanekokin. Nahi bazu torri? Nahi bazu deitu, bale?
Feri. Emango didazu bolsa bat mesedez? Bai. Feri. Mirete. Bale, agur. Agur. Ui, kaixo? Leireren bila? Ez. Ze, saiakera gustatzen? Zer? Barkatu, novela beltzak nun daude? Hor. Bale, mila esker. Leire bian do bilera batean, erakusketak martxan jartzen. Lagunduko dizut? Emango diozu? Nori, Leireri? Deitu jozu. Iker naiz, utzi zure mezua. My sugar blue. I want to say my sugar blue. Singing my sugar blues in the morning. Ze polita. Leire, emozionatu gabe, Ez zaizu gustatzen ala? Ez da kuadroa, Leire. Ez zaitut gaizki ikusi nahi. Every day and every night. Leire, Miren, haze sorpresa. Sugar blue. Kontuz, eroingo zea? zer? My sugar blue. Kaina bat? Bale, ba. Ikaragarria da. Emozio sentimenduz betetzen dezu beltz guzti hori. Ze artista. Zer da, tunel koloretsuak? Erakusketa ikusi nahi? Oraindik ez du inork ikusi. Gustatzen? Asko. Zuretzat. Benetan?